Bai, azkenian, bueno, ate bat dialago, ez? Muileak azkenian iriki, itxi, inlitezgen atiak dia, horrek suposatzen guztia egin, ez? Aitatu ezu, adibidez, migrazio, bueno, migrazio prozesuak, ez? Mm-hmm. Garai batian, hemen digan, milaka eta milaka biztanle, euskal biztanle, ez? Ba, atzerrira, hain zuzen muileetatik abiatu zian, ez? Ba, bai, Europan zehar, da batez ere Ameriketara, Ego Ameriketara, ez? Ba, milakak dira euskaldunak, ba, hemen digan, muileetatik gan, hortxe muile izan zen, azken euskal lurraldia, ez? Haiek ikutu zutena, hoxe izan zen. Eta gaur egunean, ba, bueno, ba, beste erabatea datoz zeak, migratzaileak, ez? Beste lurralde batzatuk gure lurraldera datoz, eta askotan, ba, itxasoz egiten da, ez? Ba, zea hori, ez? Migrazio hori. Eta molia da nola bait, askotan, migrazio politika horiek, bueno, ba, antzesten dian edo praktikan jartzen dian gune horiek, ez? Ba, hain zuzen, edo atzea zabaltzen zaielako, edo izten zaielako, produktu batzuek galazi egiten dialako, beste batzuek ekarrarazi egiten dialako, eta abar, ez, ba, gaur eguneko munduan, ba, ikusten ditugun hainbat eta hainbat gertakari migrazioa, bueno, guen adibidez, Ukrainako gerra dala, eta ba, hor, ez, ba, petrolegua bai petrolegua, ez, gaza bai gaza, ez, sartzen utziko jo, beste jo utziko, embargoak jarriko ditugu, ez ditugu jarriko, bueno, egunero, ba, ez dakit, ba, gure komunikazio bidetan, ba, pilpilean dauden gaiak dira, eta ben esenatokia hain zuzen, o esenatokia nagusietako bat, hoxe, portuak, muileak.